Borroka lagunek hartu dute parte gaur eguerdian Aiaraldeko Erresistentzia Kutsako kideek eginiko agerraldian. Dozenaka sektore eta eragiletako kideak bertaratu dira eta Tubacexeko grebalarien atzean eskualde oso bat dagoela aldarrikatu dute. Ari gara lanpostu asko galtzen, zerbitzu publikoetatik ere murrizketa ugari ikusten ari gara eta orain da momentua batera egiteko, borroka egiteko. Borroka ari gara gure beharren alde, ez badugu orain egiten, behin galduta gero oso zaila esango da berriro berreskuratzea, orain arte lortu duguna. Momentua orain da garaia eta altxatu behar gara danok. Denon bat erortzen baldin bada, gure ondokoa erortzen baldin bada, beste joango gara jarraian, hemen egon behar gara Aiaraldea guztia. Lo que le ocurra a cualquiera en Aiaraldea afecta al servicio mío, igual que le afecta al comercio o a cualquier otro. Y porque al final que esta vaya bien, me va bien a mí y está siendo muy mal para ella, para Tubacex, para mí, para todos. Entonces hay que venir, hay que estar juntos. Todo lo que está ocurriendo aquí, lo que es en Aiaraldea, está afectando pero enormemente lo que es tanto comercio, hostelería, a todos los servicios que podemos llegar a tener. Está clarísimo que si algo no se soluciona, no existen unas ayudas tanto de la representación, lo que puede ser ayuntamientos, otras instituciones e incluso de cualquiera que va a la calle, se da cuenta que el negocio hoy en día, los comercios, todos vivimos de ello y lo que hoy te afecta a ti, mañana afecta a mí. Ulertzen dugu gatazka hau Tubacexetik haratago doala eta eskualde osoko kontu bat dela eta hor uste gazteak nahiko garrantzia daukagula. Eta horregatik azken finean gaur ere etorri gara gure etorkizuna delako eta gure etorkizunarengatik borrokatzeko. Gaurko egunean hona etorri gara, gaur haien borroka delako, bihar gurea izango da, jarra haiek dira, bihar gu, ezik eta presioak berak bideratzen gaitu lan mundu prekario batetara eta badakigulako guri dagokigula bai gure oraina eta bai gure etorkizuna borrokatzea. Haien borroka ez da Tubacexeko aldeko borroka bat bakarrik. Guztiontzako etorkizun eta enplego duin baten alde ari dira borrokan. Eta bide horretan, esain nahi dizuegu auzokide asko dituzuela ondoan laguntzeko. Laguntza ekonomikitik hasi, baina baita seme alabak zaindu edota beharrezkoa diren bestelako lanetan sostengatzeko ere. Ez izan zalantzarik laguntza askatzeko. Borroka hau kolektiboa baitira, eta beste behin ere modu honetan egingo baitugu harri, kolektiboki. Era berean, egiten dugu orain inoiz baino gehiago babes ekonomiko eta soziala areagotzeko. Izan ere, datozen asteak garrantzi berezia izan dezakete gatazka honen amaieran. Irtenbide justu eman daiteke edota dramatikoa. Denok batera bultza egin ezean. Bi bideek izango luketen ondorien arteko taldea garrantzitsua izango delarik eskualde honen etorkizunerako. Gu guztion etorkizunerako. Gora langileon borroka. Gora! Gora Tubacexeko langileak. Gora! Gora Aiaraldea.